hizkuntzatan bizi zara egunerokoan? Ni euskeraz bizi naiz. Euskeraz bizi izan naiz beti gainera. Ikastolara joan nintzen, familian beti euskeraz hitz egin izan dut. 35 urtez bai Herri Irratian eta bai Euskal Telebistan euskara hutsean aritu izan naiz lanean, eta nire hausnarketatan nire pentsamentu guztia euskaraz garatua dago. Euskaraz bizi naiz eta, bueno, tarteka tokatzen zaidanean gazteleraz hitz egitea, zin dakizut kosta egiten zaidala apur bat, badakit gazteleraz, baina bizi euskaraz bizi naiz. Eta gertatu zaizu euskaraz hitz egiten hasi eta gazteleraz egiteko eskatzea saltoki, enpresa edo administrazioan? Bai, gertatu izan zait, noski guztioi, euskaldun guztioi gertatu izan zaigu, noizbait hori, eta batzutan era honean esan izan digute, eta beste batzutan ez zain era honean, edukazio gutxirekin, eta batzutan mindua sentitu izan naiz, egoera horregatik. Uste dut apurka urratsak eman behar ditugula, jende hori guztia ere euskarara ekartzeko, eta beraiek guztiak ere jabetu daitezen, asko galtzen dutela euskarari gabe, asko irabaziko dutela, gozamen handia izango dutela, euskara ikasten badute. Gertatu zaizu inoiz, euskaraz egin behar izatea beste horrek gazteleraz ez dakielako? Ez, hori ez zait inoiz gertatu. Baina gertatu izan zait, beste horrek euskaraz nik bezala askoz ere erosoago hitz egitea, eta naturalki euskaraz hitz egin izatea. Euskarazko zer edabide irakurri ikusi edo entzuten duzu? Ba asko, entzuten dute Euskadi Irratia, ikusten dute Euskal Telebista, irakurtzen dut Argia, irakurtzen dute Luiar, irakurtzen ditu tokiko hainbat komunikabide, seguru baten bat aztuko zaidela, irakurtzen dut Berria, Dudairik ez dela, esaten dudan bezala seguraski baten bat ere aztuko zait, baina saiatzen naiz ez irakurtzen bakarrik, baizik eta nire txekoei ere, nire semeei ekartzen eta ikusten euskaraz ere posible dela hori guztia egitea, eta euskara hor guztian ere badagoela eta posible dela edozer gauzaren inguruan euskaraz aritzea. Baduzu gertu langabezian dagoen horbait? Bai, badukat. Eta zer esaten diozu, lana ez duela aurkitzen esaten duenean? Ba, gauza gutxi sortzen dira, ez da, animo hitzak alde batetik, saiatu dadila beste alde batetik, eta ondoren esaten diot, ba, guk hauteskunde hauek irabazten baldin baditugu, badauzkagula plan batzuk lan postu gehiago sortzeko, eta agian era horretara berak ere izango duela nola baiteko lan bat. Esaten diot, Espainiatik ez diotela Euskal Herriari begiratzen, eta ez dela Euskal Herria beraien kezka, eta aparteko instrumentuak ez dauzkagunak, estatu baten instrumentuak behar ditugula guk, urrats horiek emateko, guk dauzkagun planetan besteak beste egikaritu daitekeena iruditzen zaigulako langabezia 107ra ekartzea, horrek aldaketa handi bat erdira ekarriko luke langabezia. Hori dena esaten diot eta jarraitu dezala ikasten eta jarraitu du gadila saiatzen. Garraio publikoa erabiltzen duzu? Batzutan bai, batez ere hiri handietan erabiltzen dut, batetik bestera joateko gutxiago, presaka xamar bizi naizelako ni normalean, baina hirietan iruditzen zait modurik hoberena dela batetik bestera ibiltzeko, askoz az gainera. Nola definituko zenuke bidaia hori egiten duzuna garraio publikoan? Nola definituko duen? Ba, bueno, batetik bestera joaten naiz, azkar, aprobetsatzen dut tartea gainera, ba, gaur egun eskura izaten dugun telefonoan, ba, bai edo prentza irakurtzeko edo azkena jaso ditudan mezuak irakurtzeko, eta egia esan, ba, hiri txikietan bizikara normalean, eta batetik besterako bidaia azkar xamarra izaten da, eta hori egiten dut. Bidaia luzetan ez dut sekula irakurtzen, oso erraz txorabiatzen naizelako, mareatu egiten naiz, eta ezin izaten dut ezer irakurri normalean, errepidearen marra ari begiratzen diot ez mareatzeko. Ze sare sozial duzu gustukoen? Ba, nik batez ere egia esan Twitter erabiltzen dut, eta orain Facebook ere erabiltzen hasia naiz, baina erabili eta begiratu eta zer gertatzen den ari den ikusteko batez ere Twitterri begiratzen diot. Orain hauteskunde kanpainan zuk idazten dituzu edukiak? Bai. Erosketak zuk egin behar badituzu, non egiten dituzu? Ba, beti saiatzen naiz gertuko produktuak erosten, eta inguruko baserritarrek ekartzen dutena
hobesten. Egia da, batzutan nire joaten naizela zentrua handietara, han dana elkarrekin dagoelako eta azkartasunagatik sarri hori ere egiten dut, baina saiatzen naiz biak uztartzen eta saltoki handietan ere gero eta gehiago konturatzen hasiak dira subirautza alimentarioa ze garrantzitsua den eta gero eta leku gehiagotan aurkitzen ditugu gure baserritarrek edo gure arrantzaleek goizean arrantzatu edo goizean lurretik atera dituzten fruitu eta berdurak jartzen eta egia esan beraiek ere konturatu dira hori eman beharreko urratsa zutela eta nik beti egiten dut lan autua izaten da bertako produktuen aldekoa. Jai eguna zertarako dira? Jai egiteko, erosketak egiteko? Azken bolara honetan jai egunak mitinak emateko izaten ari dira. Edozein kasutan beti saiatzen naiz tarte bat familiarekin egoteko izaten, gutxi egoten naizelako, gutxi egon izan naiz telebistan lan egin dudan bitartean eta orain gutxiago nago, baina beti dago tarteren bat gauzak prestatzeko, urrengo egunekoari begiratua egiteko, hala ere lehenetsi egiten dut nire txikiekin egotea, hain txikiak ez direnekin hitz batzuk trukatzea eta nire bikotearekin astean nola joan den edo zer moduz dagoen galdetzea. Ze liburu ari zara irakurtzen? Momentu honetan eta kanpaina honetan ez naiz ezer irakurtzen ari, nahikoa dudalako esku artean dauzkadan programak eta herriari eskaintzen ari garen edukiak ongi barneratzen eta denbora asko ematen dut gainera adibidez mitinak prestatzen. Ariketa berezia egiten ari naiz mitinekin eta saiatzen naiz noan herrian han bizi duten problematika zein den jakiten, ura aztertzen eta haiengana hurbiltzen. Eta orduan batez ere irakurtzen ari naiz bailera goitzean ze arazo dauzkaten, ze aldarrikapen dauzkaten, ze nahi dauzkaten, era hortara ahalik eta gehien iristeko bertan bizi diren herritarrei eta esateko gu ere beraiekin egongo garela hauteskunde hauek pasata datozen lau urteotan dituzten aldarrikapen horiei begira. Eta gogoratzen duzu, irakurri duzun azken euskarazko liburua? Bai, Sarrionandiaren Lapur banden etika eta politika izan da. Eta ja bukatzeko, hautagai guzti egin diogun galdera, zure uste zein izan beharko luke Euskal Herriko ereserki nazionalak, adibide batzuk emango dizkizut. Gora eta gora, Eusko Gudariak, Gernikako Arbola, Ikusi Mendizaleak, Txoriak Txori, besteren bat. Begira, erau asko preokupatzen ereserkiak, eta ereserkiak izan beharko luke baldin eta aldatu behar baldin badugu adostutako kontu bat, eta euskaldun guztiok identifikatuta sentitu araziko gaituen ereserki bat. Baina batzutan iruditzen zait ereserkitan eta alakotan apur bat denbora gehiegi galtzen dugula herri honek benetan dituen arazoi aurre egin beharrean, eta nahiago dut arazo horiei aurre egin, eta ereserkia beste momentu baterako gutzi. Edozein kasutan adostu ditzagun hain adosten errezak diren gauzak, batzutan hain beste katramilatzen gaituztenak, eta izan dadila herritarrekin gustokoen dutena. Izan da guztia eta mila esker. Eskerrek asko zuei.